litzaidake Euskal Estatuaz hitz egiten dugunean hasierako ohar batzuk kontuan hartzea, ez? Eta batetik da Euskal Estatua nazio artean dagoen tresna bat. Hau da, beste herri batzuek egin duten bidea egitera goaz, estatu berriak sortzeko prozedura araututa dago eta beraz gu ez goaz ezer berritzera, besteek egindako bideari jarraituko diogu. Eta beste ideia bat da, eta gaina kontuan hartu behar duguna da, estatu gintza dela alde bakarreko prozesu bat. Askotan esaten da bitarikotasuna, aldebikotasuna, prozesu sezesionista bat estatu berria sortzeko ekimena, herri horrek bere kabuz hartzen duen erabaki bat da. Beste gauza bat da, bidean adostasunak lortu behar dituela batzuekin bestekin, nazioarteko komunitatearekin, baina argi eduki behar duguna da alde bakarreko ekimena dela. Eta urte hauetan eta gaur goizeko azalpenetan eta gero den eztabaidan ikusi dugunez, gauza asko eginda dauzkagu. Pieza asko, Euskal Estatu gintzak behar dituen hainbat pieza jadanik azken urteetan identifikatu ditugu. Beste gauza bat da, ez dagoela oraindik ere dinamika bat, prozesu bat, hori guztiak bere tokian jartzen dituena. Puzzlea ez dago osatuta. Baina hainbat elementu, Euskal Estatuak behar dituen hainbat elementu identifikatuta badaude. Eta hori ere, abia puntu interesgarria da. Prozesu demokratiko baten ondorio izango da, izango bada, eta hori ere, ikusiko dugunez, zuzenbidearen ikuspegitik oso garrantzitsua da. Izan ere, nazioartean, beste estatu bat izateko, nazioarteko komunitateko beste kide bat izateko, zilegitasun handia lortu behar dugu, bai nazioarteari begira, eta bai Euskal Herriari begira. Eta abiatzeko, funtsezkoa da, jakitea nazioarteko komunitatean zeintzuk diren estatu izateko baldintzak. Estatalitatearen baldintzak zeintzuk diren. Eta lehen esan dugunez, ezarrita badaude. Ezarrita daude 1923 urtean, eta azpimarratzen dut data niri oso adierazgarri harritu egin induelako, hain aspaldi ezarrita egotea, ez? Eta lau dira. Herri bati eskatzen diote biztanleria egonkorra edukitzea, lurraldea zehaztua edukitzea, gobernu eraginkor bat izan behar du, agintzen duena herritar eta lurralde horren gainean, eta gainera gobernu hori gai izan behar du nazioarteko itunak sinatu eta nazioarteko konpromisoak betetzeko. Gero Euskal Herria, Europan dago, eta Europan badaukagu nazioartean eragin handia duen erakunde bat, Europar Batasuna. Enaz hartuko barruan egongo ez garen eztabaida horretan, baina Europar Batasuna hor dagoela datu bada. Eta Europar Batasunak beste baldintza batzuk ezarri ditu, ez? Ikusita batez be Quebeceko Kanadako auzitegi gorenak emandako txosten garrantzitsu horren puntu hartuta, ezarri duena da estatuaren zorrera modu demokratikoan egin behar da, legaltasun printzipioari jarraitu behar dio, demokrazia izan behar du hautatzen duen sistema, eta gainera giza eskubideak babesteko konstituzioa edo tresnak eta bermeak ezarri behar ditu. Baita, eta gaur goizean aipatzen egon den gai bat ere konponbide juridikoa badagoela ikusteko, estatu horretan egon daitezkeen gutxiengoak ere bermatu behar ditu. Gutxiengoen eskubideak bermatu behar ditu. Eta gero, nazio arteari begira, ja nazio batuen ikuspegitik hartuta, badira beste baldintza batzuk apur bat zehaztu egin direnak Kosoboko epaiari esker. Badakizue, Kosobok independentzia lortu zuela eta Serbia kontra agertu zen. Esan ez, alde bakarreko ekintza zela eta alde bakarreko sezesioak ez zirela legezkoak. Bueno, Laiako auzitegiak beste txosten bat eman zuen, oso garrantzitsua, eta bertan, esaten dana da, ez direla, sezesioak ez direla legez kontrakoak, ez dira nazioarteko zuzenbidearen kontrakoak, izan ere, estatu berriak etengabe sortzen ari dira,
eta etengabe ari dira sartzen nazio batuan, beraz kontrako ezer ez dago horretan, egitatezko gertaera bat baino ez da, eta bai eskatzen zaiona da titulo bat eukitea, titulo bat. Justifikazio bat, nazioarteko zuzenbidea edo komunitatearen txan nahikoa dana, sezesio prozesu hori justifikatzeko, zilegia dela egiaztatzeko, eta gero oso garrantzitsua prozedura. Ez da nahikoa, esatea ni, esate baterako, estatua izan nintzen ez, estatua izateko eskubidea dut, bueno, izan daiteke tituloa. Baina prozedura ere oso garrantzitsua da. Prozedurarekin zer ari gara esaten. Badago nazioarteko debeku bat, Ius Cogenceko arau bat, debeku bat, esan ez, ezin da bortzakeriarik erabili estatua, estatu izaera hori lortzeko. Eta bide eta prozedura baketsu eta demokratiko izan behar du. Orduan, hori edira apur bat, ba, pieza nagusiak, ez? Orduan, hori izan da izanik markoa, ba, hemen laburtu nahi izan du dira Euskal Estatuan ikuspegitik, zeintzu dira gu bete beharko genituzken baldintzak. Ba, batetik herritarrak definitu behar dugu, zein herritar gara, Euskal Herriko ze herritarren gaine, herritarrek izango dute estatua sortzeko referendunan boto emateko eskubidea, ze lurraldeari buruz ari garen, eta gainera gobernu eraginkor bat sortu behar dugu, Euskal Herria, Euskal Herritar eta Euskal Herria edo Euskal Lurraldearen gainean agintzen duena. Gobernu horrek ekiko du nazioarteko ba konpromisoak eta betetzeko eskubidea. Tekuzpegi horrek nik uste dut zentratu egiten duela edo niri bintzat asko lagundu dit zentratzea debatea. Ze badakigu nora heldu behar dugun, badakigu zeintzu diren bete behar ditugun baldintzak eta ikuspegi horretatik ikusten duguna da, bi independentziak dauzkala bi alderdi, eta gaur goizan ere agertu egin dira. Beste hitz batzuekin, beste izen batzuekin, eta Imanol Esnaolak oso ondo sintetizatu egin dituenak, ez? Dago, alderdi formal bat, hau da, estatu bat izatea komunitatean. Sezesioa, independentzia aldarrikapena emitartez, izatea gu estatu bat gara. Nazio batura goaz, gure espedientearekin, hor planteatuko dugu orain ikusiko ditugun baldintzak, eta guk estatu izan nahi dugu. Gu nahi dugu zuek gu ezagutzea, gu aitortzea. Eta bestea da, apur bat alderdi materiala. Hau da, buru jabetzaren, gure herrian guk hartzea gure erabakiak. Gure Euskal Herriko egituratze juridiko politiko bat eukitea, eta horren aldeko dinamikak, eta bestalde batetik Euskal Herrian erabakiak hartzea, ez? Euskal erabaki esparrua edo. Eta ikusten duguna, estatu gintzaren bi alderdi horiek independentzen aldeko prozesua elkar elikatzen dutela. Eta bi ikuspegi horiek paralelo ekitea, bata ezbestea, biztatik ez galtzeak, ematen duen bermea da prozesu sezesionista edo estatu berrian aldeko prozesuaren bermea. Izan ere, guk erritmoak guk kontrolatu ditzakegu. Orduan, guazen ikustera independentzia formal hau da. Estatu bat izan nahi dugu nazioarteko komunitatea. Nazio batuari aurkeztuko diogu gure independentzian aldeko aldarrikapena. Prozesu, eta prozesu honen helburua zein da? Zer da independentzia formalaz hitz egiten dugunan, kontuan hartu behar dugun xedea. Ba, nazioarteko ezagutza lortzea. Eta horretan ikusi ditugu zeintzuk ziren baldintzak, zeintzuk ze baldintzak eskatuko dizkiguten. Eta estatuak esaten digute bai, baina gure lurraldetasunaren batasuna printzipio konstituzionala da eta zuek kontra egiten duzu eguno. Ba, nazioarteko Kosoboko sententziaz geroztik ikusi egin dana da, eta ondorioztatzen dana, da egia dela. Talka bat gertatzen da, estatuak daukan lurraldetasun printzipio horrekin, eta herriak demokratikoki adierazi duen borondate batekin. Guk zure lurraldetasuna zurea da, baina guk gurea nahi dugu eta gure bermeak nahi ditugu. Eta orduan, zuzenbideak tresna bat denez, zertarako gatazka konpontzeko, ba, tresna horrek egin dituena da irtenbideak bilatu. Eta esaten du, parkatu, baina estatuaren lurraldetasuna ezin zaie herriei, estatuaren barruko herriei, printzipio bezala ezarri. Ez da herrientzako pentsatutako arau bat, baizik eta estatuen arteko harremanetan indarrean dagoen printzipio bat. Hau da, Espainiak aurkeztu diezaioke printzipio hori Frantziari edo Portugali izateko aizue, etzaitezte nire mugen kontra
ez eraso nire muga eta nire lurraldetasuna nazioartean defendatuko dut. Baina ez da printzipio bat, eta hori argi eta garbi esaten du sententziak, printzipio hori estatuak ezin du erabili bere barruan dauden herriei begira. Eta hori oso printzipio, oso ondorio, oso indoru garrantzitsua da. Eta, baina ikusi dugunez ere, sezesio prozesua nazioartean zilegitasuna lortu behar du, eta zilegitasuna lortzeko prozesu demokratikoa gakoa da. Gero, tituloa oso importantea da, zergatik daukagun eskubidea, edo ze kasutan nazioarteak esango du, bai, estatu izateko eskubidea baduzue. Eta horre egon daitezke, lehen aipatzen genuen, ez dago argudio bakarra, egon daiteke argudio pilaketa bat. Gu juristok zera egiten ditugu espedienteak, dosierrak prestatu. Eta dosierrak zera egiten dugu hartu eta aldeko ditugun argudio guztiak bildu. Eta hor bilduko ditugu, ba, arrazoi historikoak, arrazoi identitarioak, arrazoi ekonomikoak, arrazoi giza eskubideen urraketak, eta ditugun argudio guzti horiekin sekulako espedientea osatuko dugu, eta joango gara New Yorkera eta aurkeztuko dugu, gazta zati baten pelikulan, egin zan bezala gaztarekin, urrengo joango gara espedientearekin. Baina hortik aparte, eskatuko diguna nazioarteak da, eta zuek ze prozesua jarraitu duzu, zuen herritarrek esateko, estatu bat nahi dutela, eta hori da prozesu demokratiko. Orduan, urratza, prozesu demokratiko horretan ikusi dugunez, ba, Eskoziako adibidea aurrean daukagunez, Kataluniako ere ikidugunez, eta nazioartean, ba, Asierrek eta Katalan Jauman Lopezek ere egin dituen ikerketan ondoz, ikusten dira ja urratz batzuk badaudela, ito batzuk. Zein da lehenengo itoa? Lehenengo itoa da, esatea, Euskal Herriaren buru jabetzaren aldeko adierazpen bat. Eta nortzuek egin behar dute, Euskal lurralde hori, estatua izan nahi duen lurralde horien ordezkari demokratikoek, esan behar duten nunbaiten, gu Euskal Herria gara, eta gu gure erabakitzeko eskubidea badugu, eta erabiliko dugu. Nola erabiliko dugun, ez da lehenengo urratzen esan behar. Esan behar dena da, gu gara, herri baten ordezkariak, eta herri ordezkari gisa, gure herriak nahi du, ba, bere etorkizuna zerabakitza. Bigarren urratsa, ordezkari demokratikoak, lurralde horretako eta herritar horren ordezkari demokratikoak, esan behar dute, bueno, nola egituratu nahi dugu herri bezala. Izan nahi dugu estatu bat, izan nahi dugu Ibarretxe planteatzen zuen estatu asoziatu bat, izan nahi dugu autonomia bat, izan nahi dugu nahi dugun forma. Ordezkari demokratikoak, esan behar dute, gu nahi dugu, hau. Eta hor beste, konsenso importante bat lortu behar da. Eta gero adostu behar dute transizio horri bat. Bueno, hau da gure helburua, beraz, helburu hori lortzeko katalanek esan dute guk estatu bat nahi dugu, argi daukagu. Eta orduan zer egin behar dugu, bueno, ba, estatu egiturak sortuko ditugu, zergak biltzeko agentzia propioa sortuko dugu, epaitegiak gure alde, dena lakoa. Hor, zehaztu behar dira, ba, estatu berri bat bihurtzeko gaur egun gauden egoeratik, lortu nahi dugunera urratzak, ingenierok egiten bezala, zehaztu behar dira oso ondo, zein urratz jarraituko duten eta zein bide jarriko dien horretarako. Eta transizio bide horretan, egon daiteke negoziazio fase bat estatuarekin, edo ez. Normalean, estatu nazioarteko zuzenbideak lehenetsi egiten du eta eskatzen du egotea estatuarekin, akordio saio bat. Beraz, alde bakarrekoa beti izaten da, saiatu ezkero, lortu ez denean. Baina posiblea, zuzenbidean arabera, biak dira posible. Eta, baina beti pentsatuz, prozesuaen zilegitasuna elikatu behar duten ekintzak egin behar ditugula. Ezin dituguna izan, kontra esanak horretan ezin ditugu, ez dizkigute onartuko. Eta behin, ja, hori eginda dagoenan, hirugarren urratsa da, herri horren ordezkariek egitea independentzian aldarrikapena eta konstituzio, berezko konstituzioaren prozesua, prozesu konstituzio egilea edo, zabaltzea. Eta ja, dosierraia bilduta, nazioarteko komunitatera, nazio batuetara, eta esan, aizue, hemen gaude, eta bere botaketa bat egite dute, eta izta, eta listo. Baina, oso simple ematen duena, arazo bat dauka, eta da, prozesu hau ez dagoela erabat gure esku. Eta orduan, gure esku ez dagoenez, eta esan dugu, independentzia dela alde bakarreko ekintza bat, oza, herri batek hartzen duen erabaki sendo bat da.
Horregatik plantatzen dugu independentzia materialaren beste alderdia, txanpon beraren bi alderdiak. Eta hau oso eztabaidatsua da, baina guk uste dugu osagarria direla, bestearen osagarria. Zergatik? Ba, independentzia materialaren helburua oraingoan da Euskal Herriak egituratuta ez egotea konpontzea, arazori konpontzea. Euskal Herriaren egituraketari buruzko gogoeta kolektibo bat egitea. Eta lortzea gainditzea, ba hori, gaur egun daukagun desegituraketa politiko eta juridikoa. Tresnak hainbat dauz. Guk egin dituguna da, apur bat, ikusita nazioarteko baldintza haiek, hau da herritarrak, lurraldea eta gobernu eraginkorra, bueno, pues, asmatu, aber, ze tresnak erantzuten dio helburu bakoitzari. Euskal herritarrak lortzeko, ba, tresna funtsezkoa harremanak, gure arteko harremanak. Orduan, tresna juridiko, edozein tresna juridiko laguntzen duela Euskal Herriko arteko harremanak sendotzen, trinkotzen, horiek izango lirateke tresna horiek. Eta horretan, ba, ba, dinamikak berak, udalbiltza bera, tresna oso garrantzitsua izan daiteke horretarako. Bertan egiten ikastolak ere, edo kooperatiba ekonomia mailan, Euskal Herritarrak elkartzeko balio duten tresnak, elkarteak, eta elkartea da tresna juridiko bat, elkartea edo fundazioak edo hoiek guztiak baliagarriak dira laguntzen dutelako herritarren arteko harreman horiek sendotzera. Lurraldetasuna ikustarazi behar dugu. Hau da, agertu beharko gara, nunbait esan dugu, gure Euskal Herria lurraldea, hau da. Ordan, horretarako tresnak ere bilatu behar dira. Eta tresna horiek bi helburu eki beharko lukete. Ziurrenik gero osatu egingo da eta hau asko hobeto urte batzuk barru hobeto azalduko dugu, baina momentuz daukagunarekin Euskal Herriko kohesioa landu eta indartzen dituzten tresnak landu beharko dira. Bere garapen soziala, kulturala eta ekonomikoa elikatzen, sendotzen dutenak. Eta horretan, ba, oso importanteak dira, eta gaur egun sekulako utxuna daukagu horretan da, Euskal Herri mailako azterketa estrategikoak egitea, diagnosiak. Nola gaude ekonomia Euskal Herri mailan, nola gauden nekazaritzan honetan, nola gauden lan harreman esparruan, nola gauden justizia, nola gauden Euskal Herri osoa guk, gure imaginarioan daukagun Euskal Herri horren azterketa, diagnosiak, eta gero diagnosiak egin batera, burratzen zizkigun konponbideak. Eta gero, bueno, Euskal Lurralden arteko harreman horizontalak normalizatzea. Horretarako badaukagu konstituzioan muga bat, badakizu debekatu egiten duela Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroaren arteko federazioak sortzea, bideratzen ditu beste tresna batzu, estatua beti ikiko dugu aurrez aurre, beraz bidea hau ez da izango askea, eta ez da izango eragozpenez betea egongo da. Baina hori ere estrategia batzen barruan kontuan hartu behar dugu. Baina bilatu behar dien tresnak dira, Euskal Lurralden arteko harremanak normalizatzeko balio dutenak. Eta horre adibidez oso tresna juridiko importantea izan da, ikastolen elkarteak, Europar kooperatiba bihurtzeko Europako erreglamentu bat. Tresna juridiko funtsezkoa. Ikastola guztiak egoteko tresna juridiko bateratu baten aurrean. Tresnak egon daitezke eta bilatuko dira. Batzuk zailagoak izango dira, beste batzuk errezagoak. Baina importanteana da, ez formari begiratzea bezik eta edukiari. Zatea, guazen bilatzera tresna gure arteko lurralde eta lurralde euskal erakundeen arteko harremanak, harreman normalizatuak lortzen dituena. Bueno, beraz, herritarrak, harremanak sendotu egiten dituzten tresnak, harreman pertsonalak sendotu egiten dituztenak, harreman taldeekiko harremanak sendotze dituzten tresnak, eta bestalde batetik lurraldetasuna azalarazten dituzten tresnak. Eta baina nahi baldin badugu nazioartean agertu estatu bat bezala, gure estatu independentzia aldarrikapenarekin, lortu behar duguna gobernu bat. Gobernu bat agintzen duen Euskal Herri osoan eta Euskal Herritar guztien gainean. Eta horretarako, prozesu horretan egin behar dien estatu egiturak lortzen joan behar dugu, finantza subiranotasuna bermatu behar dugu, horretan jadanik kontzertu ekonomikoa sekulako tresna da, ez dut esango erabiltzen den ondo edo erabiltzen den gaizki, baina tresna ona da, ez dago gainera Europan, ez da munduan olakorik, eta importantea da,
Eta interesgarria, osea, beharrezkoa litzateke Euskal Kontseilu bateruntz abiatzea, dinamikak bideratzea horretara. Ez horren beste lortuko dugulako. Akaso arinago lortzen dugu independentzia Euskal Kontseilu menpeko baldutu baino lehenago, baina berdin zaigu. Guri interesatzen zaiguna da Euskal Kontseiluare lortzeko bidean lortu ditugun adostasuna, lortu ditugun konsensuak, lortu ditugun azterketa estrategikoak balio izango zaizkigu gero sezesio formalarako dinamikan, ez? Eta horretan gakoa udalbiltza da, ez? Udalbiltza, ba hemen ekarri zuet 89an zeukan kontzeptua eta prozesu dinamiko eta demokratikoa da nazio eraikuntza. Euskal Herri osoko udalerrien arteko harremanak eraikitzen laguntzen duen prozesua. Eta zenbat esparrutan, udal ordezkarien ekintza bateratu aukera ematen dien dinamika. 89ko definizioa da. Gaur egun, akaso, jarrita pentsatzen, eman dizeiok egu apur bat, garapen handiagoak kontzeptu honi, baina apur bat, Imanol Esnaolak planteatu duen ikuspegi funtzional hori lortzea da, helburua, honen lako dinamika baten bitartez. Eta, provokatzailea izategatik apur bat, bebai, ba, Euskal Kontseilua, ez? Euskal Kontseilua, ikuspegi juridikoa gu oso konservadorea gara juristok, eta beti nahi izaten ditugu ereduak izatea eta kopiatzea, gure txertazko zer osoagoa da. Eta orduan, Europan, jakin izan dugu, ez daukagu oso sakon aztertuta gaina, baina euroeskualdearen kontzeptua badagoela. Eta Loiolako akordioetan agertzen zen, euroeskualdearen gogoratzen baldin baduzue, Loiolan sinatu behar zen dokumento horretan aipatzen zen euroeskualdea. Ez dakigu oso ondo zer dan, baina bai ikusi dugu, badirela Europan euroeskualde batzuk mugaz araindiko lankidetza egiten dutena, duten eskualdeak, eta horiek egiten dutena da, asamblea legebiltzarra duten, badutela. Ez dira oso gitxi dira, gehienak ez dira mota honetakoak, gehienak dira ejekutiboak, erakunde ejekutiboak, baina badira dibide batzuk horretan. Orduan, galderak sortzen dira. Posible alda Euskal Herriko lurraldea ordezkatzen duten lurralde erakunden ordezkari ez osatutako Euskal Kontseilua sortzea? Posible alitzateke udalbiltzaren garapen gisa, ba, Euskal Herriko eskualdeen ordezkari demokratikoak, edo alkateak, edo sinagotziak, edo eskualdearen ordezkaritza ba, hauteskunde berezi batzuk eratzeko aukera sortzea ditugulako, hoiekin osatutako legebiltzar bat sortzea Euskal Herri mailan. Posiblea da Euskal Kontseilu horren lehendakariak erabakitzeko eskubidearen deia egiteko ahalmena izatea. Posiblea da Euskal Herri mailako politikak diseinatzeko eta ebaluatzeko gaitasuna izatea, posiblea da Euskal Herri mailako araugintza proposamenak egitea, ze garrantzitsuena, hori 30 urte hauetan demostratu da, ez da hain importantea non legea onartzen den, baizik eta non lortzen den lege horren konsensua. Batxutan, bulego pribatuetan lortu da. Orduan, importanteagoa da, eukitea toki bat, harremanak ekuiteko eta behar diren konsensua lortzeko eta guk zilegitasuna aitortzen diogun esparru hori sortzea, formalki legea bera sinatzen den tokia baino. Eta zer gabidezko finantzak eta autonomoa izan dezake? Eta azkenik, Europako kohesio funtzen programak zuzenean negoziatu eta kudeatu aldira. Ikusi dugu, hori ja egiaztatu dugu, nola badira euroeskualde batzuk zuzenean kudeatzen dituztela Europako funtzak. Guk itun ekonomikoa izan da, aukera daukagu gure diru iturretatik, gure zergetatik, diru hori osatzeko eta programak egiteko. Problema da, ez dago gula toki bat, nahiko zilegitasun politikoa daukana esateko, hemengo dirua gastatuko dugu honetan, eta demokratikoki erabakitzen dela nola gastatuko den diru hori, eta zertan.